Belaunaldi bastan darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula. Eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak Baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian Alako Baztan proiektua martxan jarri du. Zerrian Alako Baztan proiektu barnean egin duguna ardiesne flana da, ardi esnearekin osagai bezala erabiltzeko eta bultzatzeko pixka bat eta dakizuen bezala ba gasnategian ere daukazu esaltzeko ardi esnea, ba flana hau egiteko. Ardiaren esentzian daude artzaintza, aintzinako jarduera dena, paisaiaren formak, ekosistemen zaintza eta artisau produktuak. Prestatu behar dugu oraintxe ardi esne flana, tartarako beharko dugu ba, esnea, beharko dugu ere azukrea, limoia, kanela, eta gero zapore pixka bat emateko moskatela, atzagia, flana egiteko eta gelatina hosto batzuk. Orduen, jarriko dugu esnea, irikiten 5 minuto limoiakin eta kanelakin. Eta hau suan jarriko dugu. 5 minuto ireki deza. Eta biztartean imar duguna da gelatina uran patu, gelatina hau gogorra hau. Iten dena da uran patu eta orden biguintzen da. Eta horrela geldituko zaigu imar dugun karameloa gelatina bezala, antzekoa. Hai? Orduan, biztartean ere patzen aldugu moskatela eta azukrea. Eta suan ere jarriko dugu. Orduan, moskatela azukreakin reduzio bat egingo dugu. Urtu behar da azukre guztia, kontuan hartu moskatela alkohola baduela eta suan jartzen baduzue hartzen alduela sua pixka bat, eh? Hori erreko zen orden alkohola eta gero itzaltzekin, pues ya está, alkoholi gabe izango genuen salsa hau. Ardi esneak behiarenak baino proteina koipe eta kaltzio gehiago du. Kaltzioa ezurretako mineral ugariena da eta ezurdunari gogortasun ematen dio. Hau esperatu beharko dugu 5 minutu dola gutixetzeko pizkerat eta gero gelatina botako diogu. Eta hau ere irekipen
5 minutu utziko diogu. Eta gero ja, ba, aukeratzen dugun platera edo formatuan, pues, ze baso pollita batean edo kaiku txiki batean edo nahi dugun tokian, ba, jarriko dugu ja postrea ebukatzen. Gelatina ja dagoeneko ja hartu du bertze testura. Eta orain ja bota behar dugu hemen eta urtu behar dugu. Eta bizartean ba itzaltzen dugu jasua, jaztugu behar, zen gero hoztekin ja hartuko du gelatina forma ja gogortuko da. Hau izango da gure karamelo. Batuko dioguna gure flanari. Ongi urtu eta hozten utzi. Baina gogortu baino lehen, batu beharko diogu gainean, eh? Baina bueno. Orain, hoztera. Ba al zenekien baztanen jesten diren 48 hartalde daudela? Aukeratzen dugu, pues, gure ontzi polit bat. Aukeratzen dugu esnea, epela, ja epeldu da. Botatzen dugu gatzagia. Lau jantia, gutxo gora bera, bi burrintzen lindako. Nastu pixko bat. Eta orain geldi utzi, tartuko du. Tartu da gero, botako diogu gure karameloa. Egin duguna gainetik. Ja, hotza dagoen karamelua, baina oiniken ez dago gogortua. Bueno, orain flana ja gogortu da, eta jarriko diogu gainetik karamelua. Eta hau, kanbalan sartuko dugu, eta ja, gogortuko da, den dena, gelatina bezala, ejemplo bezala, hoxe bezala, baina potenetan. Ardi esne flana, osagaiak. Esne gatzatu egiteko, 400 ml ardi esnea, 2 gramo kanela, gatzagia, limoi erdi baten birrindura. Gelatin egiteko, 250 gramo azukre, 250 ml ardo goxo, 2 gelatina horri. Hau da, ardi esnekin egin dugun ondarreko rezeta, gure gaztan bera flana da, eta usten duzuen bezala, bueno, pues, sobera hotza ez baldin badago behitiko kapa, ba, gelatina mugitzen da eta sartzen zaio barruan, baina bueno, badakizue, sukaldean dena gauzak ez dira perfektuak eta lehendabizikoak ez dira ateratzen, ba, egarrenean, ondoko batean, honegin. Egin.